Heteromargoa, baina hori berria dukto, baina zuek sexualitateak eta hitzak asmatzen dituzue, azkenean hiztegi bat beharko duzue. Ongi etorri kuernauzu neuretzokora. Gaurkoan, sexu joeren izenen arazo honetan argia egineko nuke. Hasteko, esan beharra dago, munduan 11 lagun garela. Eta 11 lagun garen moduan, gure izateko 11 modu ezberdin dago. Hau da, 11 sexu joera. Egiten ari garena gaur egun izena jartzea da. Sexu joei izena jartzea. Horrek ez du esan nahi, izena jarri baino lehen, ez zegoenik sexu joera hau. Bakarrik, orain, izena jartzen diogula. Adibidez jarriko dizuet, ulertzen duzuen. Imagina ezazue, ni neu, gura dudala, ni maite mintzen naizela, adimenez maite mintzen naz. Hau da, ez naz pertsonan zartzen, adimenan zartzen naz. Hau da, bere inteligentzia. Zer naz, heterosexuala, homosexuala, bisexuala, ez, badago hitz bat. Sapiosexuala. Hori da, izena jartzen ari da bakarrikan.